Irunetubia medikua da. 9 urtean dabil lan horretan eta Nafarroako hainbat herritan aritu da, batez ere iparraldean. Orain Lesakan du lanpostua, baina Auritzen, Erronkarin, Luzaiden, Arantzan, Iruñean eta Azkoienen aritu da lanean. Aitzi Berreugi erizaintza ikaslea da. Azken urtea du hau eta praktiketan aritu da jada Nafarroako ospitalean, Iruñeko Iturrama auzoko osasunetxean eta Nafarroako Unibertsitatea klinikan. Paziente euskaldunak euskara zartatu ahal izateak duen garrantziaz solastatu dira. Zergatik nahi duzu euskaraz ikasi erizaintza? Bueno, gaur egun badakigu osasuna ez dela bakarrik osasun fisiko bat, baizik eta badaudela beste pertsonako beste zati batzuk zaindu behar direnak, eta kultura bada horietako bat, eta guk gaude Nafarroan eta jende euskaldun asko daukagu gure artean, eta badaukate eskubide bat euskeraz atendituak izateko, eta eskubide hori bermatu behar dugu. Eta ikusten duzu, errex lortuko duzu dela maztukia ez, aurten bukatuko duzu behinak. Bai, errex ez, baina bueno, landuz nire ustez jendeak eskatzen baldin badu eta ez baldin bada aldatzen bakarrik errexagoa delako edo ez baldin bada aldatzen horregatik, nire ustez bai lortuko dela bazkenean euskarazko erizaintza egotea eta ikasketa guztiak eta ikasgai guztiak euskaraz egiteko aukera egongo dela uste dut bai. Eta erai arte praktiketan eta izan duzu aukera euskaraz egiteko pazienteekin edo... Bai, uste nuena baino gehiago. Hasi nintzenean hori pentsatzen nuen zailago izango zela edo behintzat jendeak ez duela euskarazko harreman hori sortuko edo lehendabiziko hitz hori esango, baina bueno, topa dut jendea nahi zuena euskaraz egin eta nahiko errex hasi dira nerekin euskaraz, agian izenaren gatik esaten duten Aitziber. Nongoa zara, bai, Iruñekoa, eta euskalduna, bai, eta gurasoak euskaldunak, eta esaten nuen ez, gurasoak ez dira euskalduna, jo, oso ongi egiten duzu euskeraz. Eta azkenean hori, azten ginen, eta hola. Gainera, niri behintzat, iruditzen zaiten baten duela hartarako gertutasun bat, edo, ez? Zaiztu iruditzen? Bai. Apartean, konfiantza berezi bat sortzen dela. Bai, jo, ni azkenengo paziente batekin oroitzen naiz, hori. Gainontzeko jendearekin kostatzen zitzaion erderaz egitea eta gainera ez zegoen oso eroso. Eta nerekin horrako harreman berezi bat sortu zuen eta esaten zidan beti, Aitziber, eta nerekin beti Aitziber, eta nere erizainan esaten zidan Aitziber. Ez dakit, nolako harremana daukazun berarekin, eta azkenean hori ere garrantzitsua da. Tratatzerako momentuan oso garrantzitsua da, ze esan behar digute gauza asko, bere bizitzaren beste aspektu batzuk ere ikusi behar ditugu eta. Zuk Irune daukazun esperientziarekin, zer topatu duzu gero praktikan momentuan edo zer esango zenuke zure ikuspuntua horren? Alde batetik hori komentatu duguna gertutasun hori edo konfiantza hori, batez ere urgentzitan gertatzen da hola harreman oso berezia, eta bukatzean musu ematea edo besarkada bat ematea etxera joan aurretik nialditan. Gero azkenean iritsi zen momentu bat, agian etortzen zen lehitzako bat edo bastandar bat, eta agia nire lankidek urgentzitan. Irun ez zure herriko bat, eta Iruñekoa naiz, baina joan naiz ere gana euskaraz egiteko. Eta gure aldetik ere bai, goxoa niri orain Lesakan egon naiz urte betez, eta askoz goxoago da niretzako ere euskaraz lan egitea. Eta gero ere batzuetan beharra, ze bada jendea hobe modeldatzen dena euskaraz, eta igual erderaz kostatzen zaiona, edo pentsatzen duela ez duela ulertuko eta blokeatzen dena, eta segun zein herritan bai aurkitu dela benetako beharra. Eta batzuetan Irunean ere bai. Bueno, gero ere, ikasteko eskubidea den bezala, paziente bezala ere guk badugu eskubidea hori eskatzeko, ez? Orduan, lakotoki batean bizitan, normalen alitzateke, pazienteak aukeratzea zein hizkuntzatan egiten duen profesionalokin, eta guk biak jakitea haiei aukera emateko. Eta ikusten duzu, momentu ez dela oso urrunean hori gertatuko dena, profesionalek izango dutela, behintzat hori, aukera hori emateko kasu gehienetan edo guztietan. Marrin, dugu problema alde batetik ez garela profesional guztiak euskaldunak, baina, egin beharko da lan alde batetik ikasteko, ez? Ikasi baditugu erizaintza, medikuntza edo mila gauza, euskara ere ikasten aldugu errex. Eta gero saiatu beharko gara pixka bat
ez bakarrik norberak, ez norberak egin beharko du lan hori bere pazientekin, baina igual osasun bideatik edo gobernutik ere bultzatu beharko lukete aukera hori, ba, herritarren eskubide horiek bermatzeko batez ere. Ola zailena batzuetan da, bai, paziente jakitea euskalduna zarela. Nire partez adibidez, ba, izena entzuterakoan, ba, batzuk izaten dutela, jo, baitzi ber, eta orduan bai, baina bestela askotan ez baldin badugu guk esaten edo nolasten zara, ez lehen esan duzuna, nolasten zara lehendabiziko hitza edo bai, edo hemen askotan ere jendeak ez du ongi hartzen lehendabiziko hitz hori, edo orduan bagian euskaldiaren zera horrekin ba, txapa jarrita edo ikusita ba, ni pres nagoela eta bestea ere ikusten duzu pres dagoela egitera ba, bai. Errezagoa. Bai, niretzako ere hori izan da modua, eh? Kartel bat hartzea euskaraz badakit. Azkenean da pixkat belarri prest paper hori ba, lanera eramatea, ez? Bai, hori da. Eta bizitzako beste arlo batzuetan, ba, lanean edo praktiketan, ba, jartzea edo txapa edo bai, nahiko bizuala eta edo